Donazaharreko erromatar garaiko eremuan aurten ere indusketak bi astez bertziak bertze Arantzadi elkartearen inguruan. Iaz urrezko eraztuna aurkitu zuten hemen Baxenafarroan. Biziki importantea da hobe ezagutzeko leku hau eta hegoaldean eta iparraldean elkar lan egin. Importantea da zenta da objektu pixkat ararua. Frantzia badira ez dakit ogoi edo ogoita hamar aurrezko eraztunak eta hemen bada Donazaharren bada bat eta bestea Zalduan, orduan bada jende aberatsa erromatar garaian leku hauetan. Egia esateko aurkikuntza garrantzitsua izan zen, ez delako batere ohikoa, esate baterako Ipar Euskal Herriko urrezko eraztun bakarra da gaur egun ezagutzen dena. Eta baita ere garrantzitsua da erakusten dizkigulako loturak Pirinioen bestaldean dauden beste eraztun batzuekin eta pixkat balioan jartzen du Pirinioetako galtzadaren bitartez mugaren bi aldetan egongo liratekeen duela 2000 urteko lotura horiek. Surpriza ederra guretako eta loriatia zen bere eraztunarekin eta gero errandatalaik ni argitian nintzen, errandatalaik urrezkoa eta 2000 urte bazituela. Osoki euntza kontserbatua eta gero izan da biztan dena bordelen, rakeren analizatzeko eta hola. Eta gero berriz dinda herriko etxerat, leku zero batian ezagia dugu eta egin dute replika bat, horiek berek, Arantzadik inazi dute Donostian, eta guai museoan ezagia dugu jenden erakusteko. Hemen ezagitugu museo bat egin dugu, eta leheno diela hiutan urte harrapatu gauza guziak, hemen ezagia dira esposaturik. Badira poteriak, badira aniz gauza, badira eta monerak. Azken finean ikusten duguna da urrezko objektuak gaur egun den bezala ez daude edonoren eskura. Beraz, ziurrenik eraztun honen jabeak aberatsa izango zen, ez dakigu emazte bat zen, gizon bat zen, haur bat izango zen, baina ziur aski eliteko kideren bat, behar bertakoa, behar da galtzada zehar bidaiatzen zuen pertsonaren batena, baina bere desgrazia, eraztun hori galtzea, izan da gure arkeologon poza edo 2000 urte ondoren berreskuratzea. Egun hauetan Donazaharren hondakin biltegi hau aurkitu dute, zeramika zatiekin barnean, labe hau ere bai. Izan dugu baita ere beste ikerlari eta espezialista batzuen bisita eta komentatu dugu ikusi dute aurrez aurre eta beste aztarnategi batzuetan ere antzeko egiturak egon daitezkela, hori suarekin lotuta eta behar bada ezakit sukalde txiki bat izateko, edo su txiki bat egiteko eremu txiki bat izan zitekela. Eta beraz ikerketek aintzina segitzen dute.